niri dagokia da, eta nik ere hau izanak bezala, nire denengo hitzak erabili nahiko dituzte, herri batzarra osatzen duzutenei eskerrak emateko. Ez da erreza, eta badakit, horrelako ardura bat hartzea, erabat voluntario den ardura bat hartu dezute, eta zuen herritarren aurrean ardura bat hartzen dezute, eta horrek askotan sortzen doalako egonezina, ez? Baina benetan egiten dezuten dela eskartzekoa da, eta eskartu egin nahi dut aurreko alkate izan dena, eta animoak hori tokatzen zaion nahi, ez? Donostiko parte hori. Ja urte batzuk dira, honean atorre da, bai izendapena egiterakoan, bai aldaketa egiterakoan, eta nik aitortuko dizuet gaurkoan gustora etortzen nahi zela. Gauza bategatik, iruditzen zait, zurietako errealitatea eta izan ditugu, eztabaidak eta diferentziak eta ikustegi ezberdinak aberastu egiten gaituela bezala. Ez dira leku asko egongo, seguru aski, horrelako errealitate bat daukatenak, ez? Eta batzuek arazo bezala ikusten dutena, nik ikusten dut aberastasun bezala, benetan. Uste dut, Donostia, usurbilekin batera, Zubieta bezala errealitate bat izateak aberastu egiten gaituela hiri bezala, ez? Eta badakit konplexua izaten dela, askotan, lanketa eta gauzak aurrera eraman ahal izatea, baina uste dut benetan pena merezi duela. Nortasun hori mantentzen saiatzea eta elkarren artean lan egitea, ez? Eta hortzan, nik uste dut honek lortu duela gauza da, eta da, Usurbil eta Donostiaren artean ere elkarren lanerako bide bat jartzea eta hori Zubietari eskerri izan da neurri handi batean. Askotan ez ditugu lortu, nahi genituen helburu guzti horiek, eta ez da erresa izaten, baina uste dut benetan bi udalerriek horretan egin degula eta saiatu bere da partekatzen duguna errealitate berezia eta espeziala aldik eta horrekien aurrera eramatera eta erantzuten, ez? Orduan, espero dut hurrengo urteetan horrela izaten jarraituko duela, nire aipatu diren proiektu horrela ateratzeko gai izango garela, Zubietaren onerako, hori da batzen gaituena, gaurko honetan ere bai, eta hori delako ere herri batzarrak duen helburua, eta gaurtik aurrera alkatetza ardura hartuko duen joanek izango duena zalantzarik gabe, ez? Beraz, jakin dezazun, zailtasun, Donostia udalaren alderdik, beti eukiko egin zuela prest, hitz egiteko, elkarrean proiektua aurrera ateratzeko, jakin da, eta gaur adirazita, arro gaudela, Zubieta gure errealitatean parte bat izatez. Beraz, sorte hon, lan hona, eta batez ere, arrakasta eta emaitzak izan ditzagula guztiak. Eskerrik asko.